Musiken mundiala izango da, eta ideia hau sortu zen, ze youtuber famatu bat Ibai Llanos izenekoa eta Pike jokalariek hau antolatu zuten. Fama handia izan zuen batez ere interneten bidez, eta hauek, pertsona bi hauek zera mundiala antolatu zuten, parte hartzeko bikoteka jokatu behar da, eta musika goruntz bota behar dozu momentu oro. Egin ezin diren gauzak adibidez, badirez, musika zu lurrerantza bota bestea galtzeko, edota oso baju edo beraren kontra musika bota. Horrelako gauzak adibidez penalizazioa dute. Suposatzen dut eta espero dugu kuadrilla bakoitzeko bi pertsona gitxienez izatea, eta gero zera igual baten bat jokuan parte hartzen dagoen bitartean izenatzen bada kuadrilla horretako beste pertsona bat egoteko. Pentsetan dut interneten bidez famatua bihurtu zen ekintza izan zenez harrera handia izango dagoela, batez ere jende gaztearen artean.